nahi dugun greba bat. Lan guztien aitortza politiko eta soziala eskatzen degulako, zaintza lanak barne, zaintza lanak ezinbestekoak direlako bizitza sostengatzeko, ofentsibara enplegu duina defendatzen dugulako, eta ofentsibara pentsio duinen alde. Eta gogoratu behar da, urteak dituen 9 egun eskas hauetan, dagoeneko 6 langile hil direla lan istripuetan. Eta greba honetan ere, bizitza duinaren alde borrokatuz, langileo lan osasuneko eskubidea defendatzera goaz. Interpelazio zuzena egiten diogu Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroko gobernuari, beraien esku daudelako hain handi batean hiritarren eta gizartearen hobekuntza, eta gure ustetan greba honek balio behar du isiltasuna apurtzeko, ez? Isiltasuna da nolabait ere jartzen dena gaur egun prekaritateen gainean, isiltasuna da gaur egun pentsioen gainean jartzen dena, eta isiltasuna da gaur egun jartzen dena eskubide sozialen urraketaren aurrean, ez? Gure ustetan estutzeko garaia da, kalean egoteko garaia da, eta gaur egun pentsioei buruz hitz egiten baldin bada herri honetan da pensionista kalean daudelako, berdintasunari buruz hitz egiten baldin bada herri honetan da mugimendu feminista kalean dagolako, eta prekarietateari buruz hitz egiten baldin bada da sindikatuok kalean gaudelako eta greben bitartez, ez? Berez, patronalak egiten duen bezala, patronala ez da errelajatzen segun eta ze gobernua dagoen, gu ere ez dugu hori egingo, eta patronalak estutzen duen bezala, guk ere estutu nahi dugu, ez?